Eta grabatzen nahi gaitun, begiratu. Ama, kojun hau dana. Argazki hortze, hortxe, dena prest, di prest. Konfidantza zaurrera, eh? Berenice, todo okei, ¿verdad? Zentsioak esan ditu ondo duela, vale. Igual dio dana, dana okei. Hori da, bagoaz, iru, bi, bat, jone! Bueno, ez du oso ondo egin salto, erdi birauta, erdi erortzen daga. Ai, baina ez esan. Baina ez ez, ez din bat ere, sufritu, eh? Politia, ez da izan politia salto, baina. Neitu jazu. Urrena nori izango da? Ana. Piensa, tira, estás tirando.